Gaurko ekitaldia da Aimara Baikolak bere ibilbidea aurreratzean zer modu dituen jakiteko. Gracias por la convocatoria, el motivo de esta reunión. Se trata de conocer los detalles del próximo futuro deportivo de Aimara. Egunon denari, eta eskerrik asko etortzea datik. Eta, bueno, nik uste gehienak ja azken aldi gaina, bueno, askotan galtzen dira zute. Eta, bueno, nik uste, bueno, enpresa egin teintzein eta nik uste ja momentu iritsi dela igual. Naiz da niri, bueno, pixka kosta, bueno, nire pilota ibilbideri, igual, ba, ja azkeneko partioa jokatu gondon, ba, petxa bai hartzea. Eta nik uste, ba, azkenen, erabaki duzte zefen txaiarri. Ezkenen gainean ikustera, bueno, momentu horre esan ezan eretza gore, zer digan, bueno, urte pila bat pilotan egotzen. Hortik aparte, ba, bueno, inoiz ez da gizu, ba, ze momentu horren egokina, pilotu usteko, hain bat zuzen ondoren, eta nire ustez bintzat, guain momentu politia da, Leicester berroita bihurtu egin behar, Mastereko finalen, azkeko txapelketo eta finale iritsi naiz, eta gara, buru naukin, aspaldi txon, nire horren ez nekin gehiago zateko, ze banoiz hartu erabaki hori, ez eta lehen esan dugu ez dela, nire uste, momentu politia dela, enpresa egin ditzen ditet, berari nongi ditzen ziten, nire ere bai, eta azken gehien bada behar dik, ez, erabaki dutako, nire azkeneko partidu ofiziala txurizantzio nintzen egun da nintza, azaron amairu nintzako da, aktualia ez denera, nire zorion eta berunen. Eta ero garbin haukin, aspaldetik, nire kirol ibilbideko azkeneko partidua bintzat albaldi mazen, herri jokatu nahi nula ez goizuta. Eta horregatik, garbin haukin, da enpresari seitzun hoi esan nion nik neorrek, enpresan aldetik egin jungo arrazik ez, eta azkene erabaki hori hartu du, azaron ameiru izango da azkeneko partidua nerea, eta goizuta jokatu. Hortik aparte, nire aldetik nahi nun, nire urte pilo horietan, nire ingurun izan du dian, nire pila bat eri eskertu, ez dut, zaila dela, denari banaka banaka esartea, baina, bueno, gehien bat nintzat nahi nun, normala engazela, lehenbizi guras hori eskerrak eman, zentik, azkenen, elozi nun edo zela, nire bat sortzi beretzi urtetan, ja parti urtetan jokatzen hasi nintzen, atiatan magin alde guzitara, hortik aparte, no beti esaten duenaz, nik uste azkenek guraso izaten dira norberari erakusten ditena gehiagina, eta alde horretik guraso dita eskertu, nahiz eta atia, momentu baina menetzio, ama bitza honi oparti guetan ikusten da segitzen dut, eta nik uste berari eskerrak eman, eta gero, guain momentu honetan azkenek urte pilloita, uste emaztea dira, bai, azkenek niri agotatzen dian etxen urte pilloita, nik uste azkenek bera dela, uste ditzen kristo meritua dauziz, eta ez da errexea kirolari bat, profesional bat ondo honek ditzea, nire kasuneko urte pila baten ia asteburu duzik beti partiduk, ontsetik anpora, o partidu ez balima bezperan eba etxen, beti beste erozin pikoteko egin altun gauzak ez zinin, gauza pila bat ezetan ikusten, alde urtetik an. Kristo meritua daukila eta berari baizkerrak eman, ez berari gutxinan zaten dut, persoan haki nire baina gaur, hemen zan nahi nun, zer digortik abatzea guain lagu meda duzkiu goitare, ez garrexa, egin maztun ekin, eta ondoen manien zera bat duk, eta bat beti aste burutan da beti kanpon dauna, ez garrexa, eta berari eskerrak eman. Gero eskertu nahi nuke goitare, ba, bueno, nire pilota ego profesional edo kirori bilbidea, nire uste hori egiten bezortzin hasi nun, eta baina orduan, aspen presak eman zian, aukera bat egute iteko, eta nahiz da edo gutxi hon, beragin guztora, oso guztora, bai pilotari duzikin, aspe horren pide duzikin ebai, eta beragin oso eskertuta, Fernando dine ba, egun ba urtea askoan egon barra izan, egin du nintzanen, oso ongi kontra duzen erekin, eta beire eskertu. Eta, gero nire esan dut behar, beti esaten egin azken urte egiten. Nire kasun, nire biherreko familia bezala, bi milan maizkoa atzera zenen jaseratzen egin hasi nintzen jokatzen, eta
nire biaren o familia, ba, ase hartze, eta gero, ba, baina azken ego urte izan, ba, baiko. Alde hortatik egan, berari eskertu, bai, bueno, enpresan egon du dian, ba, tekniko guztiri, pilotari guztiri, zerti pilotari dide, bai, zerti askotan ere kasun gaina, bueno, partidu importante pila bat, hoietan, ba, egon entrenamentu importante sartu, ba, pilotari asko, ba, bueno, niri launtzera astetan, dene bai, herri batera, bestera, eta, bueno, denari pixka, hortik aparte, ba, bueno, enpresan dauden tekniko guztiri, bai leno, eta baina bai, batzuk aldatu izan aditera egin, ba, bueno, beti oso ongi, oso komodo, oso guztore handu naiz. Eta gero, ba, bueno, baita ere esan gondok gero, nik uste pilolari baten ba, bizimon nire uste dut oso importantea, eta importantzia hondi dute lesio, eta ere bai, ez, eta alde horretik enpresan, ba, bueno, Inigo Simoneri eskertu nahi dioke, zertik, ba, bueno, igual lesio larri gasko ez dut duki, iru edo lan, hortik aparte, ba, nik uste buruko min bastante eman diotela berari, zertik, ba, bueno, lesio ekin eta asko, eta bera beti, ba, beti gainen, eta oso ongi, notatu izan dut, ez, eta gero, ba, bueno, nik, nire lesio larrik eta eukituen egoztien gauzan gati gane, ba, beti eskertu nahi nire, ba, Mikel Sánchez deri, zati gaman azkaren bere izan duak, nire ia lesio guztik tratatu dituna, ikusi dituna, eta erabaki gartu dituna, eta alde horretik gane, ba, oso eskertu beharre no, eta gero itxaso dira, ba, itxaso Sánchez deri, uste horre no, rehabilitazio eta denak normalen berekin ditut, beti esan duen, nire uste dut nintzat, ezagutu dituen lan horietan ba, personi gauenetako, eta gero nire masak izta Bixente hartu lege, baina ikuste da, bueno, ondo neugitza person bat, hainbaz du urtean, urtean irure unta, irure ba, euntan, hogeita lau ordu bat dizkuesta da onda bazuri tratatzeko, nire uste hori ez dela ezterrakin eskertzen, ez dela bera ere eskertu nire. Eta gero, ba, bueno, urte pila horietan, ba, bakantxa eta gatorri jende pila bat, herriko jende pila bat, uste, horrega egin nahi nuen nik epizkat, igual bazkeneko partidua da, ez da gero, errekin zor bat zela, zer dian, nahi maz urtetan ba, partidu importante pila bat zutan, finalatan, jende pila bat erriti, jende gaztea ere bai, sarrera erosi bat, eta horrega egin nahi nuen, ba, bazkeneko partidu hori bintzako izuten egin bat. Eta, gertu edo dira, nik uste igual, ba, guen gertu erazio guen. Ura bat.